Zuk kazetari gurekin bat egiteko eta zuen kezkak edo jakin-minak gurekin konpartitzeko duzuen tresna baliatu dugu albistegietan tarte berri bat ireki eta astean behineko alako erreportajea egiteko. Gaur Santio bidera, Doneiakue bidera begira jarriko gara. Ez da urte sasoi honetan trebe askorik ikusten, baina bat edo beste bideo horren magian galtzen da eta gu horioko aterpetxean izan gara, magia edo giro berezi hori itxasi nahi. Kostaldetik barrena doan iparraldeko Doneiakue bidean paraje zoragarriak dituzte erromesek. Barneko aldetik doan bidea baino ez ezagunagoa da, baina azken urteotan gero eta jende gehiagok aukeratzen du iparraldeko bidea. Erromesek Orion atxeden hartzeko aterpea dute Rosa Arrutiren etxean. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Sasoi honetan ez dira asko Doneiakue bidean, eta gutxiago kostaldekoan, baina hori bai, direnak konbentzituak. Uno peregrino de Santiago. Muy bien, yo soy Rosa. ¿Cómo estás? J'ai choisi de faire la route primitive par le nord, parce que je pense que c'est la plus belle. Et aussi, pour ce qu'on m'avait dit, de l'accueil. Doneiakue bidea egin ondoren Rosa Arrutik aterpea zabalduko zuela agindu zuen. Bidearen besoetan atzaparretan harrapatua zegoen oriotarra. Santiago aiatu nintzen, benetan, horren enamoratutan egon, han bertan ahindu nun. Ezak esan du bai, oseinei, baina esan nuen, bueno, hemen pasatzen azten bazian, nik kontu ningo nitula erromesak. Erromesek gutxi eskatzen dutela esan digu Rosak. Dutxa bat eta oea, humil. Gure hizketa entzuten ari den zer esango zinioke, alegia egiteko bidea. Zergaitik, zer da topatuko duena? Behar da bere burua? Bere burua, sekulan astuko ez ditun lagunak, behin sentitu ez du naskatasuna, bueno, dana. Bai, iteko. Dudigabe egiteko bidea.